Baikok izandako jarrera negargarriak eta egin duen desastreak pilotaz hitz egitera ekarri gaitu, pilotaren etorkizun beltzaz. Notizia triste xamarrekin gatoz gaurkoan, badakizue pilotaren mundua ere COVID-aren asunto honekin pixka bat ikututa geratu dela, eta baiko pilotarekin erlazionatutako azken hilabetetako polemikak geroz eta urrunago doazela. Dakizuen bezala aurreko astean pilotariek komunikatu bat eman zuten baikok izandako jarrera eta hartutako erabakien inguruan, eta pixka bat hau komentatzeko asmotan eginiko bideoa izango da hau. Pilotariek komentatzen dutenez, dena Asegartze enpresaren disoluzioaren ostean sortu zen, baiko izena hartu zuenean enpresak dena aldatzen hasi baitzen. Ordutik ona bi entrenamendu zentru nagusi bereizi ziren baiko enpresako pilotarientzat, Bilbo eta Beasain, eta promesa batekin, urrun bizi direnei edo 50 kilometro baino gehiago egin behar dituztenei autoan, laguntza ekonomiko bat emango zitzaiela gastu hauek kubritzeko. Hau pilotariek diotenez ez da inola ere bete eta ez du inork diruri jaso. Bestalde, batzuk entrenamendu hauetara joan ordez entrenatzaile pertsonalak, fisikoa egiteko entrenatzaile pertsonalak hartzea erabaki arren, enpresak ez die utzi erabaki hau aurrera ematen eta behartu dituzte benetan zentru horietara azaltzera. Honek pilotarien hitzetan kontrola eta deskonfiantza erakusten du edo kontrol nahia erakusten du enpresarengan eta benetan neurri negargarriak esango genuke. Bestalde, prekontratudunak, oraindik afizionatuak direnak, baina hortxe daudenak saltoa emateko dudan, ez dituzte baldintza duinak, soldata oso baxuak, ia parregarriak, eta gainera exigentziak, profesionalen mailako exigentziak ez, eta ikasketak, noski hauek oraindik gaztea dira, ez dute oraindik argi etorkizuna, eta ikasketak oztopatu besterik ez dizkiote egiten entrenamendu eta exigentzia hauek. Eta beraz, hauentzako lan baldintza duin batzuk eskatzen dira behintzat, exigentzia maila hau balin bada, ikasle gazte hauek benetan pilotan jarraitu dezaten. Bestalde, renovazioak izan dute agian errebulorik handiena, protesta edo ikamika honetan, eta Jose Ramon Garai baikoko zuzendariarekin izandako bilerek, renovazioetako bilerek, beldurra ematen zietela pilotariei, ikaragarrizko errespetu faltak, eta gainera pilotariek honen aurrean erabaki bat hartu zuten, batzuk behintzat, asesore batzuk kontratatzea hori negoziatzeko, beraiek ez zeudelako prest bilera hauetara joateko, eta asesore hauek baztertu ez ezik ilegalizatu ez, baina ez zituztela onartzen asegartzeko buruek eta negoziatzaileek. Hau ere guztiz gauza legal bat eta egin daiteken zeozer, baina hau ere ez zuten begi honez ikusten. Gero, pilotariei noski esklusibitate erabatekoa eskatzen zaie, ezin dute beste profesioetan jardun, diru sarrera bakarra izango dute beraz eta pelotatik datorrena, ezin dituzte beste kirol batzuk, beste lanpostu batzuk bete, eta dioetenez, pelotarien soldata medioa edo soldata ohikoena 23.000 euro inguruan kokatzen da urtean, baina noski, transporte gastuak, materialak eta kentzen hasita, urtean 10.000 euro inguruan geratzen den soldata bada. Esango genuke, 1.000 euro inguruko soldata hilabetean. Eta gainera, inongo aukerarik ez soldata hau beste zerbaitekin osatu alizateko. Beraz, diru edo ekonomia aldetik ere guztiz baldintza negargarriak. Bestalde, polemika hau dena sortu zenetik,
prentsa eta kirolarien arteko erlazioak moztu egin dira. Aipatzen dutenez, Urrutiko Etxea eta Aimar Olaizolak izan ezik, beste guztiek debekatuta dute prentsarekin hitz egitea eta benetan beraien iritzia ematea gai honen inguruan, eta hau ere guztiz espresio libertatearen kontrako, espresio askatasunaren kontrako neurria, eta guztiz diktatoriala esango nuke. Aparte, soldataren 120ko multak ere jartzera heldu direla, agian partidu batera kamiseta soil bat azteagatik, pelotari batek, eta esan duguna, ekonomikoki lehen ez bazeuden oso ondo, imaginatu horrelako multa batek zer suposa diezaioken pilotari bati. Bestalde, pare bat edo 3 pilotari ere bota dituzte edo kontratua amaitu dute. Euren artean Arretxe, Iker Arretxe, 15 urte enpresan lanean edo jokatzen aritutako pilotari fidela ez, inungo faltari gabe, profesionaltasun guztiz, eta honen erretiroa ere benetan negargarria. Partidu baten amaieran komunikatu aldageletako atean ez zietela renovatuko eta akabatu zela bere kilo ibilbidea baikon behintzat, eta gainera agurtzeko eguna aspek antolatutako jaialdi batean, eta benetan ezer prestatu gabe agurrerako. Eta beraz, agur benetan tristea horren beste urte pilotan eman dituen pilotari batentzat. Bestalde, polemika handiena sortuena, Josu Eskirozen kontratu bukatzea. Hemen, esan, 2. mailako atzelari txapelduna izan dela orain gutxi, eta handiek hori hilabete batzutara komunikatu zen, ez ziotela renovatuko. Inork ulertu ez zuen erabakia, eta beraz, pilotariek reklamatu egin zuten, ez? Zergatik zen erabaki hau, eta erantzun bat exigitu zioten enpresari, eta honen erantzuna 6 ordu ondoren, Viktorrek ere ez zuela segiko komunikatzea izan zen. Hau da, ez bakarrik Josu Eskiroz kanpoan zegoela, baizik eta Viktor Esteban ere kanpoan zegoela komunikatzea izan zen baikoren erantzuna. Pilotariek zer eskatzen dute? Nagusiaren eta Jose Ramon Garairen eta orokorrean baikoko agintarien jarrera aldaketa bat, ez? Honek ezin duelako horrela jarraitu eta ez delako sostengarria. Eta azken aste hilabete hauetan hartutako hainbat erabaki berriz ere begiratzea, berriz ere planteatzea, eta benetan neurri batzutan atzera botatzea ez direlako neurri ulergarriak eta ez direlako batere logikoak. Bestela esaten dute ez badira eskaera hauek betetzen eta gauzak horrela jarraitzen badute, mobilizazioak emango direla eta protestan jarraituko dutela, agian hori jokatzea zutziz eta batek daki ze egoeratan bukatuko duen honek. Egoera benetan negargarria esan bezala, pelotak unelatzak bizi ditu, pandemia honek lehen ahula zen estruktura bat astindu egin du, eta nik uste dut etorkizun beltza izan dezakela baikok eta bestalde pilotak ere bai. Behin baikoren egoera negargarri eta penagarri hau aipatu ondoren, pilotarena ere aipatzea tokatuko litzaiguke, eta pilotari dagokionez nik uste etorkizun beltza, ze ez badute negozio modeloa aldatzen, berritzen edo replanteatzen, honek bide motza duela iruditzen zait. Kantxak lehen betetzea kostatzen bazen, orain situazio honekin ia ezinezkoa da betetzea ez dutelako uzten, eta enpresaren diru sarrera bakarra edo bakarrenetakoa frontoiko sarrerak izanik, edo diru sarrera nagusia behintzat, honek itxura oso txarra du, eta behar bada pelota gaur egun ezagutzen dugun bezala agian bukatzera ere iritsilik. Benetan baldintza eta situazio negargarri eta penagarria, ez? Horrelako kirol poli bat, gure kirola, euskal kirola horrela egotea eta horrela agian bukatu behar izatea,
baino bada garai bat replanteatzeko, gauzak ongi egiteko, benetan protagonistak pilotariak izanik, hauek merezi duten tratua jasotzeko, eta horrez gainera, esan dagoa, negozioari buelta bat eman, begiratu bat eman, eta hau aurrera ateratzeko nolabait errentabilidadea bilatzea, ze bestela zulo beltz batean murgilduta dagoen pelota ez da hortik aterako.